euskararen arteko hitzarmen saio honetara. Urtero bezala, aurten ere hemen bildu gara euskararekiko dugun konpromisoa berritzeko eta indartzeko asmoz. Gaur, astelenan, euskararen arteari hasiera eman diogu gure eskola, Pedro Maria Otaño, eta dagoeneko makina bat ekimen eta lan berritugu buruzeko. Aste hau amaitu bitarte. Euskararen nazioarteko eguna abenduaren hiruan da, eta zizurkilaroz primeran ospatuko dugu. Baina guk hemen aitortu nahi dugu, euskararen eguna denak direla, eta denok bakoitzak aldoen egira erabili eta euskaraz bizi behar dugula. Euskara baita gure hizkuntza. Oiturari jarraitu, gartu ekitaldiari hasiera emateko, hirugarren eta laugarren mailakoek agurra dantzatuko digute. Bosgarren eta seigarren mailakoen kantuarekin batean. Agurra honekin, hemen bildu diren, erriko ordezkariei, fraizoroko aiten egunei, senideei, ikasleei, irakasleei, eta eskola inguruan zebiltzaten guztioi eskerrak eman nahi dizkizuegu hemen gurekin egon. Ikasleatik irten plazara, geure gogoa eta bihotz barnean baizara. Euskara dintza, lehen baldintza. Euskara eta euskararen etorkizun agerintza. Euskara etxean kalean, euskararen bizinari dut aurrerantzean. Ikasle maixu eta lagun, guztiok euskara zitzerin dezagun. Itxaropen ez, gero beste maixu eta lagun, guztiok euskara zitzerin dezagun. Itxaropen ez, gero besterik ez, ez bestero. Euskararen beste aste bat izan da gila. Eta etxean, martxan jarri da, ere
Euskara udalean, Euskara herrian, Euskara zartzen dugu, ta Euskara zeman, Euskara edan genuen, amaren titian, Euskara edan nahi dugu, Iturri berrian, Euskara edan nahi dugu, Iturri berrian, sustraietan.